esan bezala absentismoa da Nafarroan enpresei eragiten ari zaien arazo nagusienetariko bat, eta eztabaida sozial sakon bat eskatzen du. Administrazioak, enpresek, sindikatuek eta gizarte sareak jardun behar dugularik. Txostenak jasotzen duen bezala, gai konplexu baten aurrean gaude eta ez du arrazoi bakar bat. Alde guztiek parte hartu behar dugu irtenbide jasangarri bat bilatzeko. Pertsonak beren lanetara ez joatea eragiten duten faktore ugari dauden lekua da. Hori dela eta fenomenoan eragiten duten kausazko fokuak ikusarazi behar ditugu. Aurkeztutako proposamen horiek garatu ahal izateko. Beste behin, denon artean soluzioak bilatzeko unea da, elkarlaneko soluzioak. Datuen azterketa ikusi ondoren, azpimarratu behar da, datu gehiago eta hobeak behar ditugula, bai administraziotik, bai enpresetatik, baina era berean ados jarri behar dugu absentismoa benetan zer den jakiteko oinarrizko gaietan. Argi dago ez dela gauza bera gaixotasunagitiko baja baten ondoriozko absentismoa edo amatasun baimena, adibidez, edo ordubeteko absentismoa bat gure seme-alaben ikastetxean tutoretza bat hartatzeko adibidez. Pertsona guztien ongizatean eragiten duten oinarrizko gaiekin hasi behar dugu berriro. Gehiago landu behar ditugu prebentzio sistemak langileen osasunaren arlo guztietan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.